aleginduko direla. Gaztañaga baloi luzea, ondo moztu dute bizkaitarrek, Ubis, Kastañedak moztu, Etxebaguren eta Munioz guren. Lurrean geratu da Amorebietako aurrelaria. Eta Sansek baloia kanpora botako du, min hartu duelako Durangotik fitxatutako aurrelariak, Munioz gurenek. Uste, erortzerakoan, hanke pintzerakoan ikusten dut hor pixka bihurrutu dela. Hortxe, errepikatuta, bi jokalari haundiak biak. Eta zutitu da, jarraitzeko prest, Munioz guren. Amorebietak ere Sansiri mandio baloia. Eta atzetik hasiko da Kodroren taldea. Mirandes da lehen postuan sailkapenean, 14 puntu ditu Mirandesek. Atletikek 13, Amorebietak 11, Sansek 10 eta 10ekin Ponferradina eta Gimnastika daude. Rollo. Zuzenean kanpora bota du, oso ondo kokatuta Amorebieta. Ondo, argi eta garbi dakite beraiek zer egin behar den, ez? Momentu guztietan badakite aurrea, atzera, baloian nun dagoen, nun egon behar den, hori oso garrantzitsua, lan egin da un seinale da hori, ez? Eta talde ondo kokatzen da, ikusiko dugu gero, minutak aurre jazten bezala, ikusi behar da, bertaldean nekatzen danean, movimentu horiek egite dituen, ja nekea etortzen denean ja jendea gusten duen lanari, baina orain arte gauzak oso ondo egiten ari. Taktibokita, talde oso ondo ipinita dago, preste zer gauzetarako, eta gainera, dugu izango arrisko asko sortu dut, baina bai berriro esan dut, are inguru horretan beti baloi arriskutza dago. Eta berriro, falta Amorebietaren alde. Larreategi eta Imaz ateratzeko prest. Biak ezkerrak. Erdiratzen, saiatuko dira, hor da Larreategi atzelariak baloia ipini egin du. Jokoz kanpokoa dira zidu. Baloia Sanserentzat izango da. Asier Intxaurraga, Amorebietako entrenatzailea. Durangotik iritsi da Amorebietara. Eta gustoko jokalari batzuk eraman ditu, izan ere Odei Durangotik iritsi delako, eta baita Munioz guren aurrelaria ere, beraz Amorebietara joan da, etzan urrutira joan, Durangotik Amorebietara, eta bi jokalari konfiantzazkoak eraman ditu, biak gaur 11koan behintzat. Eta gero entrenatzailea beti talde bat entrenatzen ari danean han garbi dauka, askotan ez dira izaten jokalari ikusgarria, baina ezautzen duzu zelan egiteko aukera duten, nolakoa diran, iruditzen zaite entrenatzaileak hori nahi duela. Berak egiten duen lan hortarako jokalaria proposak egitzea, eta ezautze baldin baditu bideo hiru, horiek hartu eta beti berarekin eraman. Ros, ja ez dugu aipatu, gutxi azaldu da. Oso gutxi. Zure gogoko gutixia indu, Xaber. Baloia ederki eramandu, ondo zabaldu gainera, Sangali, egalean aspaldiko partez, Sans erasoan, erdirak eta Sangalik, Larreategik kanpora bota du, Gutiziak uste dut denen gustokoa direla, Joseba. Hala da. Juananen gustokoak ere badira, Naiz eta askotan berak esan hartu. Nik ez dut hori denan gustoko izaten. Horregatik, ez dakit zergatik, esan dit, Joseba. Ez askotan joko politaren inguruan eta horre biltzen zaite eztabaida sanoan eta Juanan haitzen da eztabaida. Polita hitza ez zaio asko gustatzen futbolean, Juanan. Azkenean gauzak politak eta ikusten diranean, gero etekin atera hartzaio. Gauza poli bat ezertarako ez duena balio. Ez, Rosek egin duena bai, rekursoa izan da hortik irtetzeko, ederki atera da eta baloia ondo atera. Asko sobea izan da urrengo baloia. Bai, egalera bidali duena. Baina politago izan da bestea, ez? Hori da, azkenean, hemen futbolean gauzak egin behar dira azkenean zentzuarekin. Ez nik momentu batean rekurso ez erabili behar dut, joden daukan kalidad, eta abila bali manez, hori gauzak erabili behar dira. Baina jakin behar da nun, noiz eta hori dana jakin behar da, ez? Eta ez iruditzen atzean eta oso beharrezkoa espalima da. Beste aukera bat daukazunean, behintzat ez da egin beti ziurtasun puntu bat eman behar zaio bere jokoari. Bestaldeko area inguru horretan eta hor bai, hor asmatu egin behar da. Albalima da, asmatu eta albalima ondo egin,
eta gero ondo erabaki, ez? Baina atzekaldean batez ere, zelairetik atzea eta puntu hondiak. Bai, gauzak erraz egin behar dira. Hori de rekursoa dira, momentu txar batetik o leku txar batetik ateratzeko. Atzean utzi du baloia Odeik. Pereda zentrala baloiarekin. Barruti jokatu du. Imazek ezkerrera Larreategian da. Luze Larreategik Muniez Gulenen bila, Gaztainaga pasatzen utzi baloia babestu. Eta Roiok bere alaman dio Gaztainagari. Castañeda. Herbias. Ostikada jaso du. Azkarratera du Rosek, buruz Ozkoidik. Rodríguez eman aizion, Ruben Pardo kontrola eta falta Sanseren alde. Ondo lotu daukate dena dene, Ruben Pardo. Intxaurraga jakitun da, zer egiteko gai den, ondo jakin ere, eta ez diote arnasa hartzen uzten. Zelai erdiko irukote horri, nik zait horrela jokatzen duenela ez hori kontuan hartu beharko litzake, baina ematen du lotu egiten duela, ez? Ia markaketak ipini ditu gaineran, eta nik uste berak badakiela Sanse hor jokoa lotzen haste balin bada, hortikan aurrera arazo asko sortuko dizkiola, ez? Eta horregatik nahi du hori batez ere Ros, Pardo eta Ozkoi lotuta eduki. Orantxe erakutsi dute, metro gutxitan zein ondo ikutu duten baloia, falta egin diote azkenean Rossi, areatik nahiko gertu, Castañeda eta Ruben Pardo baloiaren ondoan. Castañedak jaurketa indartsua du, ezkerrez, badirudi Pardo izango dela, falta jaurtiko duena, hortik zuzenean, ez da joan. Zuzenean, hortik Esian hiru jokalari, ATP-an Igor, jaurtiketa kanpora gutxigatik, oso ondo ikututako baloia. Baina ondo, indarrez eta bai. Indarrez ikututa, hori atezaina jungo da, baina atea asmatze bali badu, alperrik izango da. Oso jaurtiketa ona da, oso ona. Sarea ikutzen du, atzekaldean. Oso gertu eta bai, atezaina urruti. Lehenengo abisua beraz, Sansek izan duen aukerarik onena, momentuz. Gaztainaga, Pablo Herbias, falta. Falta alderantziz, ematen zuen ez. Ez da egiten. Pixka bat oin da, Sanseren momentua esango genuke, ez? Ja aukera bat izan dute, ematen du hemendikan aurrea Sanseke igual hobeto helduko diola partiduari eta arazo gehiago sortuko dituela. Hor da Pablo Herbias, Aldalur bere gainean, bi hamaika zenbakiak, nor baino nor, gehiago. Herbias jarraitzen du baloiarekin, hor bere keinua, ez du laguntzarik aurkitzen azkenean Rossi eman dio Rosek, beste aldera. Sangali jetxiko du baloia, hor da Sangali, erdira, Pardok baloia zapaldu, berriz ere egalera, Zalduak erdiratu baloia gora, ez dago errematerik, eta Aldalurrek kanpora kornerrera. Ja, posesio luze bat egiten dunean, Sansek horria arriskoa sortzeko baloiak izaten ditu, ez? Oin kasu honetan oso luzea izan da jokaldia, eskerretik hasi den jokaldia hor Herbias, Kornera atera dute, Castañeda gora. Gozatu du baina. Bai, ondo egin jodu. Baloia bebetik, begira. Castañeda atzetik azaldu da, ezkerrez. Etzen erresa horre gorputza ondo jartzea. Baloia gora ez joateko, eta gora joan zaio Castañedari errematea. 28 minutu zubietan, Sanse kuts, Amoribieta kuts. Aurrako 6 partidutan, Amoribietak 2 gol jaso ditu besterik ez. Pentsa beraz, ez da batera erresa gola sartzea talde honen aurka. Ikusten dugu zergatik, Bai, erakusten ari da, zergatik dagoen lekuan. Bai, orain arteko eta 8 minutuak taktikoki ondo kokatu da taldea, gauzak ondo egiten. Azkeneko jokaldio izan da arriskutsuena. Falta alde bateak entze bali madugu, jokaldiak azkenean batetik hasita bestaldetik bukatze horretan, hau izan da arriskutsuena, eta
hori bakarrik egin dute, ez? Eta hori ere, horrek esan du taldea sendoa dela, sendoa. 4 gol egin da 11 puntu ateratzea. Hori rekorrekoa da. Merito handia dauka. Mirandesen antzera erremat buruz kanpora gutxigatik. Aukera Amorebitak izan du. Miraketa erra, Eta errematea buruz Ubisek. Movimiento ona. Begira. Gutxigatik joan da kanpora. Batezaina gaindituta zegoen, Zeukan aukerarik. Royok. Sangali. Erdian Ruben Pardo. Pablo Herbias. Egalean berarentzada pasea. Ezin kontrolatu. Albotik aterako du Amorebietak. Marka Mirandesena da, golegit dagokionez. 6 partida jokatu ditu Mirandesek. Eta oraindik ez du golik jaso. Hau errekorda da, Baina golak egin ditu, Eskua. Argi eta garbi Rodriguezek. Mirandesek. Lehenengo 3 partidan 3 gol egin da 9 puntu zeuzkan. Bai. Marka hobea da, 4 gol egin da 11 puntu bitzea, Bai. Guztira Mirandesek 6 egin ditu. 2 partida berdindu ditu, 2 utxean noski. Gero 3 aldiz bat eta huts, eta bestean 3 eta huts irabazi zuen. 6 gol alde. Eta 14 puntu, baina bai, 4 gol sartuta Amorebietak egin duen bezala 11 puntu eskuratu ditu. Garbi dago, beti balimo irabazi. Baina aurrean, multzoko kontuz, Ubisek jaurti, atezainak urrundu, Munioz Guren, berriz ere Ubis. Zalduak urrundu du, Josu Ozkoidi lurrera, falta Sanseren alde eta txartela Odei Lekeitiarrarentzat. Halare hor, Odeik egin behar zuen falta, egin beharrekoa, bestela irtetzen ari zen Sanse. Bera indarrez junda. Iruditzen zaite ez zuela nahi horre Ozkoidi baloia hartuta kontrasa sortzerik. Baloi bila junda, baloia hortartean dagoelako. Baina atzetik egindako sarrera da eta txartela ondo aterata. Nei ala iruditzen. Falta da. Eta gero hemen, Ubis egiten duen jaurtiketan, rekursoa da. Puntera. Bai. Puntera erabiltzen du. Eskubiarekin ezkerrez jartzeko zeukan, baina ezker batentzako aproposa zen, baina ezin zuen ezkerra apoioak bakarrik ibiltzen du eta azkenean rekursoa puntera jotzen du eta sekulako jaurtiketa ateratzen. Bai. Erdira, baina oso indartsua Areto futboleko errematea izan da. Areto futbola Areto futbolean horrela egiten dira jaurtiketa gehiena puntera sartuta, abiadura emateko futbolean gutxitan ikusten da, baina hor Ubisek egin du errematea. Aldalur. Orain beste 11 zenbakia Herbias defentsa lanetan. Aldalurrek gabeziak ateratzen dizkio Herbiasi, aurrera egiten du, hor ikusten dugu berriro. Bai, rekursoa. Irudiona da, atergatik oso ondo ikusten da nola egiten duen, gestoare ez da oizkoa baloia jotzerako, ez? Eta ondo. Kornerra Amorebitaren alde. Eta orain aginduak Josebarentzat, oio hundi egin du Kuadrok. Alboko sakea, Bizkaitarren alde. Xabi, aipatu dezu Herbiasen gabeziak nola Aldalurrek plazaratzen dituen, konturatu da Kodrore horretaz, eta horixe aritu zaio komentatzen bere laguntzaileari ez dela gaurkoan erosoari Herbias. Lurrera joan da Ruben Pardo, baloi hori moztu nahian, Pereda. Peredak luze, Ander Vitoria. Zegoen jokoz kanpo, Vitoriak erdiratu baloiaren ipini du Munioz Guren ez da iritsi. Ubis hortxe zen, baloia kontrolatu nahian, ez du asmatu. Aukera, berriro ere gaina bazekien baloia leia horretan ez zila iritsiko aurrekoak. Txebaguren eta Munioz Guren zeuden, baina... Pausotxo bat atzera egin du, gaina hori egiteko, kontrola egiteko, eta azkenean... Hankatartetik joan zaio. Ez da ikusi, ez da asmatu egin. Ondo berriro ere, baloi ona. Amorebieta, erdirak eta baloiak gora. Aldalur eta Herbias, azken minutu hauetan, Herbias defentsa lanetan ari gara ikusten, Aldalurren aurrean,
eta Asier Intxaurraga, Joseba Txaloka bere taldeari, entrenatzailea. Alaxe da bai, oihu bakar bat ere ez du egin arratsalde guztian, egia da, bekoskoa jarri zaiola jokaldi batzuetan, zalantza arpegia ere bai, baina oihu bakar bat ere ez du egin eta animoak ematen ari da erabat. Gustora da ikusten ari denarekin, orokorrean jokoan nagusi dira, ertsitasuna, bere atzelariek ertsitasuna plazaratzen dute, eta ikusita Realak ezin duela zulorik atera, gustora da. Hor, Muñoz Gurenek erremate oso zaila egin du, eta behintzat atera, bideratu du errematea, ez du arazorik izan Roio baloi hori harrapatzeko, atera du, zalduarekin jokatu, zalduak berriz ere atezainari atzera, hortxe zen Muñoz Guren presio lanetan, beste aldean Larreategi kurrundu du, Ander Vitoria, Ibai, Josu Azkoidi bere gainean atzetik, Aldalurrek barrura, Ubis, atzean Imaz. Baloia ondo mugitzen Amorei Bieta, azkenean zalduak urrundu du. Nagusi, momentu honetan. Berriro, Ruben Pardok berreskuratu du Sanserentzat, abiadurarekin. Pasea, hortxe zen Rodríguez, eta azkenean lehenago iritsi da Igor. Txalo batzuk zubietan. Idea ona, pase ona zen, lehenengo zentrala pasatu, baina gero zentrala horre Lorriagak ondo entzun du, baloiari begirik kendu gabe, beti ikusten, jokalaren movimentua ere bai, bazekin nundizi joan, eta ondo moldatzen ari, baloi arriskutsua zen. Gaztainaga, atzera. Eta Zubietako armaiek ere itxura polita eskaintzen dute, Itxura polita bai, lauretan jende etzegoen, nahikoa jende, pixkanaka gerturatzen joan da, Euskal Herrian ez gara, puntual iritsi zaleak orokorrean, eta pixkanaka joan da gerturatzen, eta patxadan daude, oio hundirik egin gabe, aurrean daukaten ikuskizunaz gozatzen, eta batzuk ere agian ikasten ere hariko dira. Denetik da gomen, Entrenatzaileak ere bai, uste Roberto Labe hor da bilela ikusten da punteak hartzen, eta besteak, eta futbol mundoko jendea, eta gustatzen zaio, nik uste jendeari, nik uste Bizkaian etorri direla batzuek, horre hona izan batzuekin lehen, Bizkaian gora beran, Bizkaitia arrata ez dakizeta bakizeta, eta gero hemen ingurukoak beti gustora etortzen da jendea, hori Lezaman gertatzen dana, Arrobia nola dagoen ikusteko, eta gaina asko aipatu da urten Gipuzkoan Realeko Arrobi on hori eta Sansen jokalari hona duela, eta jendea kartzen. Ikusmina sortzen du horrek, Solasaldietarako gainera pizgarria izaten da, honek etorkizuna izango ote du, honek ez, eta mai ondoan beti postrerako gai bikaina izaten da, Arrobiarena. Eta gero ateratzen direnean nik ezagutzen nuen, eta horrelakoak esateko bai asko. Eta gero baita ere, jakiteko zer dagoen askotan jakin gabitze egiten delako. Hori asko gertatzen zaio, ez? Etorri gabe ikustea, eta handago, zona dago, eta ikusi ez. Entzun dut, un ikustea. Begira nola diren gauzak gaur entzun eta ikusteko aukera emango diegu. Bai, hori da. Olabi, aipatu duzu, kostatzen ari zaio Real Unioni. Bihar jokatuko du etxean Real Unionek, txaldeko ziretan, Gimnastika Segovianaren aurka. 13. postuan da Real Union 7 punturekin, eta 12. postuan Eibar. Puntu bat gehiago du Eibarrek, 8 puntu. Hortxek, arrankatzea kostatzen ari zaie, dagoeneko 7. jardunaldia dau. Eta talde asko dituzte aurretik, oraindik esan beharko, teorian, goian ibiliko direlako, baina ikusi behar, dena erakutsi egin behar da. Ezaztu Salamanca joan zen astean irabazi egin zuen Salamanca ere hauen atzetik dela, bigarren mailatik jetxitakoa, beti teorian, esaten ari naiz goian igoera lortzeko edo playoffetarako sailkatzeko favoritoak dira. Eta ikusi egin behar, azkena sailkapenean une honetan Burgos da, dagoeneko pare bat aldiz ikusi dugun Burgos, joan zen astean ikusi genuen. Lemoaren aurka arlo nagusian bat eta huts galdu zuen, Lezaman ere ikusi genuen han ere galdu. Nahiko landu Burgosek. Eta gaur Ipuruan jokatuko dute arratseko 8etan.
eta erne ibili, agian Bañuelos jaunaren azken izan daiteketa. Alboko sake orain Amorebitaren alde, 7 minutu geratzen dira lehen zatia bukatzeko, golik gabe. Sansek huts, Amorebita huts. Kontrolpean, Amorebita partida kontrolpean dauka. Eta Sansek